Gaur, RAS Nafarroak auditoria sozialaren bereizgarriak emateko ekitaldia eginen dugu. Ekonomia solidarioko entitateek beren jarduera urtero ebaluatzeko erabiltzen duten gardetasun prozesua da auditoria soziala. Eta aurtengo datuekin ondorio hauek azpimarratu nahi ditugu. Aurten auditoria soziala egin duten erakundeen kopurua nabarmena handitu da. Berez aurten izan dira 56. Ere, hori esker, ekonomia sozial eta solidarioaren sektorea edatzen ari dela, eta gero eta anitzagoa dela ere esan dezakegu. Ekonomia solidarioan emakumeko presentzia oso importantea da, eta inplikatutako pertsonen artean 57%koa da, eta erantzukizuneko postuen artean 67% betetzen dute emakumeak. Soldataren alorrean, genoaren araberako arrakalarik ez dago ohiko ekonomiaren bezala. Eta langileen arteko soldata proportzioaren alde oso baxua da, ohiko ekonomiaren baino dezente txikiagoa. Ingurunarekiko konpromiso handia da ere. Entitateak 71%ak energia berdea kontsumitzen dute, adibidez, edota 68%ak astarna ekologikoa murrizten edota konpentsatzen dute. Lan duina ere oso importantea da ekonomia solidariaren barruan, lehentasunetako bat da. Eta erakundeen gehiengo batek kontziliazio legeak ezarritako lan baldintzak hobetzen dituzte, eta arreta emozionalerako eta zaintzarako guneak ere sortu dute. Nafarroako ekonomia solidarioan 1000 pertsona baino gehiago egiten dute lan, eta 54 milioiko euro diru sarrerak ditu. Irabazien 100% enpresen berrinbertitzen dira, edo helburu sozialetarako edo ekonomia solidarioko finantza erakundeetan inbertsioak egiteko erabiltzen dira.